Gabareta Euskaraz, Euskal LGTBQ kultura sustatzeko urte bat Altxalili taldeak lan hori egiten duela, erreferentziak sortu, jendea lagundu, gazteak, una hemen Altxaliliden sedea. Arratsaldeon Baionatik eta erretiruan direnak kesu, inflazioarengatik bertziak bertzen, beren aldarrikapenak berriz plazaratu dituzte aste arteuntan, eta goizuntan hemen elkarretaratzea hau egin dute, eta gero Baionako karriketan barna ibili. Bertzalden gazteak laguntzeko Pirineo Atlantikoetako departamentuko kontseiluak ekimen berria martxan eman du. Aitor Sagazazun. Buzol de Jeune plataforma martxan da. Estatuak sorturiko tresna numeriko hau Pirineo Atlantikoetako departamentura egokitu dute, eta 15 eta 30 urte arteko gazteen zalantzak argitzeko egina da. Izan gira, departamento guzietan gazte horien mintzatzera beraikin, henekin, eta kusteko eta ze behar zuten. Eta denak anitz erran dute ez dakigu ze baden, ez dakigu serbitxoak zertiren, nola joan harrapatzerat errantzun bat, eta presuski behar dugu jendeak gurekin launtzeko, zenta jendean presentziare behar zuten. Egungo datuen arabera, pertsonatik batek ez du laguntza publikoetara sarbiderik, aukera guztiak ez baitituzte ezagutzen. Plataformak gazteari lagunduko dio hurbileko egitura batekin harremana egiten. Lana, formazioa, etxebizitza eta osasunari buruzko desmartxetan lagundi ez zaion. Astebeteko epean gainera. Laguntza izanen dela, plataforma numerokoa izanen dela, eta anitz gauzak ekarriko ditu zenta gazteak bere galderak, hor esarreta, errantzunak izanen tira presuski eta behartin gauzetan, erran nahi du formakuntza, edo lan bat esekatzeko, edo zonbait esudietan. 70 egituratik gore inskribatu dira jada gaztei laguntzeko asmoz, eta orain plataforma ezagutaraziko dute, komunikazio kanpaina eta ekintzen bidez. Halaber, etengabe zerbitzua hobetzea aurre ikusten dute. Hitzak egarri dira, ikusten eta hunkitzen ez den gorputza, eta nahi lukete. Itxaro Borda Euskal idazle oparoenetakoa, berriki euskaltzain oso izendatua izan da, eta larun bat goizuntan sartze hitzaldia eginen du. Baionako herriko etxean izanen da, ondoan familia eta lagunak izanen dituelarik. Oksitanoak, frantsesiztunak, euskaldunak, bizkaitarrak, denak hor izanen da babel bat bezala. Bai egun handia izanen da, eta ene mintzaldian neurri batean ene ibilbidea menderdikoa orain kasik, idazle gisako ibilbide hori aipatuko dut, ibilbidea nolaz ez dutan bakarrik egin, eta euskara ez den nire hizkuntza bakarrik, nitasun kolektibo batean goraipatuko dut ibilbide hori. Momentu handia izanen da, hunkigarria, eta espero dut ahalik hobekien pasatzea. Eta begiak sutan. Eta begiak sutan. Itxaro Borda Sarriton idazlea, orain Euskararen Akademiaren kide, euskaltzain osoa, sartze hitzaldia larun bat goizuntan, egun hauetan ere idazten ari da, antzi gabe, heldu den urtean ere, Baionako besteri buruzko literatura lehiaketaren epaimai burua izanen dela euskarazko sailan, Itxaro Borda beti aintzina. Mihiak sutan zintzurak emokatzen dituzte. Altxalili taldea eta hauen kabaretak laizter urte bat beteko dute herriz herri. Atarratzeko Prefosta elkarteak urtarrilean antolatu zuen Bekaturost ekitaldi festivalaren kari, hasi zuten Euskal LGTBQ kultura sustatzeko abentura hau. Nahi ginuen plazan izan, gu nahi ginuen bezala, eta zerbait proposatu gainera artearen bidez, eta sortu azkenean Euskal LGTB kultura bat ere, eta beraz entzatzen gira horren egiten. Nire gerrira begira zaude, enaiz uste zenuena. Taldean denek, uste dut, kasik denek, bizi izan dugu sekzio bat, denak joan gira Euskal Herritik kanpo, eta ez ginen pentsatzen gure seksualitatea hemen bizitzen ginoela edo hemen deskubritu, beraz denak joan gira Euskal Herritik kanpo,
behin kanpoan izan eta gure kultura eta gure hizkuntzaren eskasa sentitu dugu. Eta berriz hartzen unat, atseman ginoen kultura LGBT hori ez dugu berriz atseman. Eta beraz, gure artean aipatzen ginoena zen, ideia guretako. Eta datozen ere gazteen dako, sortzea gune bat, hola, nun barnekaldeko eta Euskal Herriko LGBT-ak, nun azkenean atxemaiten antzuten gune bat, giro bat, bai Euskalduna eta bai LGBT-a egiten zinan bezala. Bai, azkenean da biziki importanta da ere LGBT zirelarik edo zer nortasun zapaldua. Behar duzu zure buria ikusi ere, behar duzu etxemplu batzu ikusi zure aurrean, pentsatzeko adibidez, bai posible da Euskalduna izaitea eta LGTB izaitea enetzat eta bertze batzuentzat ere, etzen ere posible, 14-15 urtetan, harikinen, nor dira Euskal LGTB-ak, nun dira, eta beraz joan ginen, eta beraz azkenean hori egin dugu ere hortakotz gazteak ikus dezaten gu hor girela. Simpliki. Naiz eta beraien gaztaroarekin alderatuz, gaur egun erreferente gehiago egon badauden. Ni umean zenean internetik etzen, berandu iritsi zen internet, eta egia gaur egun Netflix bezalako plataformetan edo filmetan, Instagramen, olako sare guztietan, erreferentziak agertzen dira. Naiz eta beste egialdeetakok izan gehienetan, baina nala ere, bai. Nik esatzen dut borroka feministari esker gauza nintzen datu direla. 18 urtetan joan nintzen Euskal Herritik eta hor bat 6 urte berri sartu nintzala. Eta animaleko desberdintasun bat ikusten dut hori segur da. Eta ene ustez, LGBT borroka anitza itzinatu da feminismoari esker ere bai. Eraldaketa hori gizartetik ere eman behar bada ere, beren kabareta eta lana ez dute gizarteari begira egin beraientzako baizik. Ez dugu neutro izan nahi ere ez kabaret bat da, eta erakusten dugu gure nortasuna ez gira bertzeak bezalakoak izan nahi justu egan nahi dugu gizarteari, begira zerbait badugu ekartzeko, eta gure partikularrak izaitea eta originalak izaitea, bizki gustatzen zaigu azkenean, eta da bertze kultura bat eta biztan dena heteroek badutela anitz gauz ikasteko hor, haien askatasuna ere lantzeko. Ba, eta gure garai bateko gure izaitaren lotxa hortatik, azkenean ahotasuna atera dugu, eta azkenean gordetzen ginoena garai batez, orain bider amartzen dugu eta denen aintzinan ateratzen, eta egia guretzat personalki ere dela terapia bat. Terapia bat, laguntza, beraientzat baina baita ikusleentzat ere. Ukaintuko mezu batzu Instagramen eta batzuak bortxaz ez dituzte mezuak igortzen, baina segitzen gaituzte. Eta nustez horretan atxemaiten dute gustasun bat, pentsatzen dut? Bai, pentsatzen dut, eta eskertzen gaituzte batzuak ere agertzea referentzia batzuk, euskal giro batean, egiak kanbo eta gero adibidez ukanditugu ohar batzuk, lodifobiaren inguruan, pertsona transak ere, egiak zinez plazera hartute ikustea olako gune batean, olako errikipi batean, egin izaitea egiaztatzen zela olako guneetan. Eta etorkizunera begira bide beretik jarraitu nahi dute. Nahi nuke segitu azkenean, azken urtean definitu dugun hildotik, nahi du baserrigunea lehen etxiz. Egia da ez dugu aipatu, baina gure helburetarik bat da gehien bat baserrietan emaitea, baserriguneetan emaitea, Euskal Herrian bahna, eta azkenean gure herri txikietara ditezen olako erreferentziak. Egia hirietan, badira elkarte gehiago, badira ekimen gehiago, beraz espero dut beste data batzuk aterako dira, eta ziur izango dituztela eta jendearentzat arnasgune izaten jarraituko dutela. Ikusentzuleok gu gaur Altxalilien ahots eta musikarekin agurtuko zaituztegu. Arratsalde ona izan zoriontsu eta bihar arte.